Maule Leiztarreko Ororena jaialai. 2017ko azaroaren 4. Beñat Gaztelumendi eta Nerea Ibarzabal 8ko haundian. Begiak itxi ditut, belarriak ireki. Eta lore ximeldu batzuk ikusi ditut kontainer berde batean pilatuta. Larrosa gorriak, krabelin horiak eta identifikagaitzak zaizkidan beste hainbat lore mota. Heriotzaren kontura egindako negozioa datorkit burura. Diario Baskoko eskelak, tanatorioko goxokiak, egurrezko hilkutxak eta lore dendetako saltzaileen irripar makabroa. Nitxoetako goian bego, ez zaitugu ahaztuko, maite zaitugu eta prefabrikatutako epitafio guztiak. Hileta bukaeretako atxekabean lagun zaitut eta antzerako esaldien faltsukeriazko perfumea. Goroldioz betetako harrizko horma bat dago kontainerraren atzean. Pintada bat ageri da bertan. Ustelak lurpera, bizitza da handiena, irakur daiteke. Beñola, neska hile hori batek idatzi omen zuen. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta lore ximeldu batzuk ikusi ditut kontainer berde batean pilatuta. Larrosa gorriak, krabelin horiak, eta identifikagaitzak zaizkidan beste hainbat lore mota. Noiz galtzen ote dute usaina loreek?